azken txampa hau baino ez zaigu geratzen. Pepe kaleratu nahi duten guztiak elkartzeko unea da. Abertzale, ezkerrekoak eta egungo egoerarekin nazkatuta gauden guztiak elkartu behar gara. EH Bilduren inguruan indarrak bildu behar ditugu. Pepe kanporatzeko berme bakarra garelako. Ego Euskal Herrian 215.000 lagun langabezian dauden honetan, murrizketak etengabeak direnean eta RGI eskaerak hasi direnean, egunetik egunera jende gehiago dagoenean pobrezian, krisialdia amaitu dela esatea, herritarrei iseka egitea da. Partido Popularrak eta PNV-ren mesedetan kanpainan sartu da Confebask. Alderdi hoiek lanesku merkea, prekarizatua eta eskubideri gabekoa eskaintzen dutelako lan erreforma ezberdinen bidez.